Txaloek erakutsi dute erromeria ederra izan dugula oholtza gainean, eta erromeria hori txeluren lanaren fruitu ere bada. Horregatik, gaurko ekitaldiko 3 antolatzaileek dantzaz, kantuez eta eskerroneko hitzez gain oroigarri batzuk eman nahi dizkiote txeluri. Horretarako, mesedez, Kepa Artetxe, Miren Zubieta eta Rosa Mari Losada torri zaitezte ona oholtzaren aurrealdera. Kepa Artetxek dantzaria eman dio txeluri, eta Miren Zubietak txeluren ondorengoa Garaizarko Matzorriak abesbatzaren zuzendaritzan, aginte makila emango dio. Makilaren goiko zorroak esaera hau dauka grabatua. Bizitza, kantuz eta dantzaz.